Pandemia hasi zenetik Euskal Sozialistok krisi honi aurre egiteko beharra plazaratu genuen krisi horretatik atzeratzeko aukera gisa, gizarteko zianatuagoa, eongizatiz estatua indartua eta desber, desberdintasunak murrizten dituena. Pandemiak agerian utzi du osasun, ekonomia eta gizarte mailako krisi sakona mundu mailan eta aztergai dugun gaiari gehiago heltzearren Europa mailan. Gaur egun argi daukagu jarduera ekonomikoaren susperraldia bideratu behar dela gure ekoizpen eredua modernizatzen. Ongizate estatua babesteko kontratu sozial berri batean oinarrituta, eten sozialen itxieran eta ingurumen mugen barruan lurralde osuan askunde inklusibo batean. El plan de recuperación, transformación y resiliencia presentado por el Gobierno de España hace mención a la respuesta de la Unión Europea. Una respuesta común y a corto plazo con una política monetaria y fiscal que proporciona un marco de financiación adecuado para las respuestas nacionales, protegiendo el buen funcionamiento del mercado común para que todas las empresas puedan operar en las mismas condiciones y desarrollando protocolos comunes de seguridad y salud. Y también en lo que ahora nos importa, ha proporcionado una respuesta a medio plazo, poniendo en marcha un ambicioso fondo de recuperación y resiliencia a la altura de lo que precisa el proceso de reconstrucción de las economías del mundo post-COVID a partir de 2021. El pasado 21 de julio se alcanzó un hito histórico con el acuerdo del Consejo Europeo para movilizar como respuesta a esta situación excepcional 750.000 millones de euros, financiados mediante la emisión de deuda comunitaria, que, junto a los 1,074 billones del marco financiero plurianual 2021-27, permitirá abordar un volumen de inversiones sin precedentes en los próximos años. Next Generation Europe Berdeskuratze Founds berriari esker, Espainiak eun mila milioi euro arteko inbertsio volumena mobilizatuko du transferintzietan eta kredituetan datozen zei urteetan, hau da, 2000 emeretziko BGP-ren euneko amaika. Estatu kide bakoitzak berreskuratze eta resilentzia plan bat aurkeztuko dio Europako batzordeari. Herrialde bakoitzari egindako gomendioa kontuan hartuta, baita asteko almenak ere enplegu sorkuntza, ekonomia eta gizarte resistentzia transizio, transizio berdea eta digitala. Espainiako gobernuak rekuperazio, eraldaketa eta resilientzia planaz aurkeztu du. Ibilbide orrialde marrat, marratzen duen herrialde proiektu gisa. Espainiako ekonomia modernizatzeko, askunde, ekonomikoa suspertzeko, COVID-en krisiaren osteko berrera ikuntza ekonomiko sendo, inklusibo, resilienterako eta datoren amarkadarako erronkei erantzuteko. En cuanto al Gobierno vasco, el objetivo clave en la actual coyuntura es la implementación y refuerzo del sistema público de salud, así como la reconstrucción social y económica de Euskadi, que permita preparar a la sociedad vasca para todos los desafíos emergentes que la pandemia no ha hecho más que acelerar, como son el envejecimiento de la población, transición ecológica, digitalización. Los proyectos a presentar responderán a cuatro objetivos generales, teniendo en cuenta diez temas o palancas. El aumento de las energías renovables, el apoyo a la movilidad eléctrica, la rehabilitación y eficiencia energética, el 5G, la digitalización de la administración, industria y la pyme, la mejora de los servicios de la nube, el big data, el aumento de las competencias digitales, el refuerzo de la ciencia y del sistema sanitario y, por último, la recuperación y requalificación de personas paradas y trabajadoras. de forma que estas palancas y ámbitos temáticos se alineen con los siete ámbitos emblemáticos de la Unión Europea. Tokian tokian, lehendakariak berak iragarri du erronkei erantzuteko gai izango den erakunde bat ezartzea, Euskal Administrazio Publiko guztiak eta eragile sozioekonomikoa kontuan hartuko dituenak. Estatu mailan dagoeneko harreman formulak zehaztu dira estatuko administrazioak autonomia arkidegoekin eta toki erakundeekin, gobernantzako hainbat elementu berraktibatuta, Europako funtzen konferentzia sektoriala moduan eta zenbait foro edo aholku kontzelio ere aktibatuz eztabaida aholkularitza eta programen segimendu gune gisa. Aunque es intención del Estado para garantizar la correcta ejecución y canalización de los fondos, reforzar y crear estructuras de ejecución, seguimiento y coordinación que permitan la colaboración interministerial, público-privada con las comunidades autónomas y las entidades locales, es verdad que aún no están determinadas esas estructuras. Horregatik eta proiektuen egungo egoera eta garapen mailan Euskal Sozialistak Euskal Nazionalistekin batera zuzenketa bat planteatu dabe Eusko Jaurlaritzari eskatzeko bata. Metodologia egokia diseinatzea Euskadiren errekuperazio eta resilientzia programa bat egiteko. Jaurlaritzako zailen arteko koordinazio eta alkarrizketa esparrua esartzea, eta Euskadiko gainerako administrazio publikoekin, gizarte eragileekin eta eragile sozionomikoekin hitz egiteko eta ala badagokio badago proposamenak integratzeko eredu bat ezartzea. Hay que reconocer que estamos ante un reto complejo, en un proceso incipiente, en el que hay detalles y asuntos que conllevan muchas dudas que hay que despejar e incertidumbres que resolver. Pero es relevante el compromiso de todos los gobiernos de afrontar este reto complejo con responsabilidad y también desde un espíritu colaborativo, institucional y político.